Aktibatu jardunaldiak entzuteko eta ikasteko tokia dira. Aurten, natura ingurunetako helmuga turistikoen kudeaketaren gaia ardatz, profesional adituen esperientziak ezagutu ditugu. Jardunaldien formatua birplanteatu nahi izan dugu. Lan egiteko gunei indarra eman eta lurraldean aplikagarriak diren esperientzia eta ereduak ezagutzeko erakusleiho izatea nahi dugu aktibatu. Aktibatuk proiektu eta lanketa errealei erantzun nahi die, lurraldean turismoa eta jasangarritasunaren alorretik ekarpena egiteko. Horregatik, edizio honetan parte hartzaileek Tolosaldeko mugikortasun turistikoaren inguruko lan dinamika batean parte hartu dute. Errealitate zehatz honen inguruko hausnarketa eta ekarpenak egiteko helburuarekin.